Urtzik esan bezala, hementxe ditugu Itziar Ugarte eta Andoni Imaz kazetariak, Berriako kazetariak biak, kaixo? Kaixo. Zinemaldiak urritzen zabiltzaten lehenengo aldia duzue hau, zer moduzko lanegunak izan dituzue? Ba, intensuak. Bai. Dute, gehen errepikatzen gabitzen itza hori dela egun honetan, gustora, eta pixka martxa hartzen, da zurrumi hori segika ez. Zuretzat ere bai, Andoni? Bai, bai. Hasierako mareoan ikuste dira pixka gaindituta. Hasieran hau monstroa da eta ulertzea ere honen dinamikak hori ulertzeak bauka bere lana, baina bueno. Ja martxa hartuta eta guztu. Zurrunbilo hori zuek ikusten zenuten, kaos bat ikusten zenuten hemen guzti hau ezagutzen ez zenutelako, nola izan da guzti hori? Ba, kaosan parte ba, igual gure lana ez talako hain zehatza edo pixkat improvisatuz gabitzalako unetik egunera, eta orduan ibili behar zela pelikulat ikusi, urrengo eguneko elkarrezketa lotu, eguneko gual beste zutabe hori datzi, eta improvisatzen ez, eta pixkat zurron bilo haitxa ba, horregatik bat ez beha. Egin beharreko guzti horiek nola bete edo egunean egun? Bai, zerdi pixka bat ingde horrekin lanea, baina bitartean biharka pentsatzen eta etziko gare lotu gabe. Bai, hori da. Esan duzu elkarrizketak lotu behar zen ituzela, eta elkarrizketa hola bereziena egin duzuena zen itzanen da? Bereziena... Nik igual, nik goratzen dut, inun lehenengo elkarrizketa uste izan zela Latxli, zuzendari frantsesa inion, eta izan zen hola Maria Kristinako terrazan indako talde elkarrizketa bat, eta nio intzat harrituta edatu nintzen, karo, jende hona etortzen da, eta justu batzo leitu genuen Mori Artiko keuki dituztela, egun elkarrizketa bost egunean indituztela. Ba, klaro, zu ikusten dezunen ja jendea dabilela bata bestearen atzetik gauza berdinak edo antzekoak errepikatzen, eta hola, ganaduaren moduan kasetaria sartzen ginen, eta behan geldi jarretzen, eta... Eta nabaritzen duzu elkarrizketatuak ez dakiela esan duen, ez duen esan, hori esan dion? Ba, ni hori pasatzen zait, ez dakit zuri esan dizuten hau edo beste batean esan hori. Ba, erantzun batzu ja oso ikasiak, ez da, zu ez nahi duzu gual zozer berria galdetu, baina ez dakotzu denbora asko hartatzeko elkarrizketak, orduan dana da... Eta meritu handia daukate, hainbeste aldiz erantzuten galderantzeko. Elkarrizketez gain, esan duzu, pelikulak ere ikusten zabiltzatela? Pelikula bat, xelebre bat, edo bitxiren bat, edo harritu zaituztenen bat? Ba, danetik. Nik uste dutela, pixkapen impresioa bentzate, oso pelikula ezberdinak ikusteko aukera izan dutela, baina bai baita ez dela uste beste pelikula ikusten, ez? Lanean egon da. Nahi baino gutxigo bentzate. Hori da, nahi baino gutxigo, hori da. Bai, hartzen da zure goizeko pasea, edo igual gabeko pase hori, baina egunean zehar beste lanekin ja betetzen da, ez? Ez da nahi beste pelikula ikusteko... Eta hoien artean, ikusi dituzuen hoien artean, hola? Zerbait bateon bat bereizterik? Ba, nik oso gustora ikusi dute Oliver Lache Noke Arde, adibidez? Behin bate baino gehiago esan dago ari? Bat hola epatzatik, eh? Ni nahiko jota utzen nindun, Ustiral gauen ikusten nun The Lighthouse pelikula. Eta bildu psikologikoko... Amets gaiztuak izan zen ditun ondoren, Andoni? Amets gaiztuak ez baina urrengo biharamunen ere, banaukan oendik gorputzaldi zelebre bat, bai. Bai, nik atzo gauian Hour de Fitz eta Kaleran, eta niko proposamen ezberden bate bai, dokumental eta ariketa ezberden bat, eta baita ez dakilan interesgarri bat. Batzakoa. Eta horrez gain, elkarrizketak pelikulak ikusi zutabean ere idazten duzu, eh? Boazierenea zutabean? Buruko mina handixena nekustu horrekin nabitzela izaten. Zer ba? Bai, zertaz idatzi eta margen nahuki gauza batzuri buelta batzuk emuteko. Eta arte bat hartu pixkat eguneko lanetik elditu eta buruan resetein eta pentsatzeko. Hori da, bai, nahi duzu pixkat ezberdin jain edo, bez, jan... personaletik pixkat aportatu guzti honi eta hori da zaiena ikustu eta askotan. Nahikola, egun estresanteak dituzuela antzeman dezaket, bai, ala da ez? Bai. Baina, bueno, esperientzia bezala zer, errepikatzeko modukoa? Bai, ja, esan ditzako zara, gero, bai. Gero, bai, egia gala pixkat mainati jartzen, baina azkenean pasatu dugu azte osoa hemen, gure kasa, redakziotik kanpo,
lan ederra da, jendea elkarrezketatzea pelikula ikustea. Bai, zutatzeko tartea ematen dau. Arnaz pixkat hartzeko momentua, naiz eta estresantea izan, ez da? Bai, da, parentesi moduko bat. Nik uste dut nik bana bintzatola bizitzen apurru bat. Ez dakitzu gure horretan oso ondo ze pasadan ingurua, ze pasadan mundua, ze... Osa, jekitzen zarenetik horiatu hartek, kasi-kasi zinemaldia bakarra, zinemaldiaz gain ez dago besterik, ez da? Bai, pixka sentazio harraro hori nik badakot, bai. Eta 68 garrenean, hemen izan entzaituzte bu orduan. Eta gure esku bakarrik Baina zuen aldetik, bai, bestutasuna bai, ez da? Bai, nik uste maigut, eh? Bai, nik uste ja beste modu baten ibiliko garela martxa hartu dago, edo. Bueno, egun gutxi gelditzen dira, disfrutatu alduzuen neurrian behintzat. Eskerrik asko, zorterik onena, eh? Sí. Jarraitu hola, eh?